esaten genuen iaz, eta baita aurten ere. Nik sinisten dizut instituzioek kolpatu zaituztela kontatzen didasunean. Milaka modutan kolpatzen bai gaituzte. Indar polizialek kolpatzen gaituzte. Gure testigantzak zalantzan jarriz. Deklaratzen dugunean birbiktimizatuz. Grebalari feministak kolpatzen gaituzte. Txosnagunetako kide feministak autodefentsa feminista planteatzeagatik identifikatu eta deklaratzera deitzen gaituzte. Emakume ijitoak gure arrazagatik katxeatzen gaituzte. Prostitutak, papelik gabeak mehatxatzen gaituzte. Sistema judizialak kolpatzen gaitu. Delitua jasan dugunean, gure hitza zalantzan jarriz. Biktima egokiak ote garen epaituz. Eta delitua egin dugunean, zigor bekoitza ezarriz. Kolpatzen gaitu. Emakume onak ez garelako. Delitu txikiagoengatik zigor handiagoak ezarriz. Kartzelak kolpatzen gaitu. Infantilizatuz. Emakume egokiak egin nahian adoktrinatuz. Bakartuz. Estigmatizatuz. Gure familiatik isolatuz. Instalazio, baliabide eta aukera gutxiago emanez. Gure sexualitatea eta osasuna ukatuz. Murruen bi aldetara kolpatzen gaitu. Arrazakeriak bikoitz kolpatzen gaitu. Dispertsioak ere kolpatu gaitu. Extranjeria legeak kolpatzen gaitu. Imperialismo, kapitalismo eta kolonialismoaren indarkeriak gure herrietatik migratzera behartu ostean, atzerritartasun legeak paperik gabe bizitzera kondenatzen gaitu gutxienez 3 urtez. Horrek eskubide gabeko mamu ikusezin izatera behartzen gaitu. Bizirauteko prekarietaterik borditzenera behartuz, esklabotza baldintzak onartzera behartuz eta violentzia guztietarako zaurgarrienak izatera kondenatuz. Osasun sistemak kolpatzen gaitu. Violentzia obstetrikoz kolpatzen gaitu. Erditze violentoek. Abortatu ahal izateko burokraziak. Osasunaren izenean ematen den lodifobiak. LGTBI kolektiboko kideok armairuan sartzen gaituzte osasun etxeetan. Transak patologizatzen eta gaixotasun mentalak ditugunok estigmatizatzen gaituzte. Eta emakume arrazalizatuen osasuna gutxiesten da. Osakidetza eta bereziki lehen arreta desmantelatzeak ere gaixotzen eta kolpatzen gaitu. Kapitalismo basatiak eta berak eragindako aldaketa klimatikoak kolpatzen gaitu. Gure lurren eta gorputzen aurkako erasoak kolpatzen gaitu. Zaintza lege eta baliabide faltak kolpatzen gaitu. Zaintza lanak maitasun truk edota era oso prekarioan egitera behartzen baikaitu. Zaintza, sistemaren erreprodukzio tresna gisa soilik ulertzen da. Kapitalaren onurarako baliatuz eta honen azpitik eta menpe kokatuz. Gaztetasunean ere kolpatzen gaitu. Sarri, gure burua behartuta ikusten baitugu, gure ingurunean ongizatea eta gizonezkoen zaintza bermatzera, militantzia guneetan espazio seguruak sortzera, etorkizunean zaintzaile izango garela asumitzera, gure burua zaintzeko hainbeste traba jartzen dizkigun sistema honetan, autozaintza ezaren errudunak gu geu garela sinistera. Etengabeko kezka eta ziurgabetasun egoera baten kondenatuta bizitzera, violentzia ekonomikoa pairatzera. Euskara doain ikasteko aukera faltak kolpatzen gaitu. Gure hizkuntza eskubideak urratuak izateak eta espainiera edo frantsesa ikasteko derrigortasuna kolpatzen gaitu. Eta noiz arte iraungo du honek, nazkatuta jarraitzen dugu, oso. Are gehiago pandemia osteko garaiotan, non sistema heteropatriarkal kapitalista sustengatzen duten mekanismoak esplizituago ikusten diren, indarkeria bere zentzu zabalenean. Eta ez dugu ahaztu etxean, kalean, kuadrillan, gure elkarteetan kolpatzen gaituztenik. Baina aurten fokoa instituzioetan jarri dugu.
Ez ditugulako gure eraikinak morez argiztatuta ikusi nahi, edo agintariak pin moreaz jantzita egun puntualetan. Guk argi daukagu honi guztiari aurre egiteko autodefentsa feministua dugula tresnarik eraginkorrenetako bat. Urteak daramatzagu autodefentsa feministaren baitan antolatzeko deia egiten, eta autodefentsa feministak har ditzakeen 11 bide eta forma sortzen, aplikatzen eta aldarrikatzen. Bada garaia, instituzioek ere erantzukizunez har dezaten gaia, egiturazkoa den hori errotik aldatzeko beharrezko pausu sendoak eman ditzaten. Erasoen aurrean justizia feminista, autodefentsa feminista.